allá por el mes de marzo así del año pasado. Y entonces nos planteó a los grupos, bueno, nos convocó a los grupos de Gernika, ¿no?, a varios. Entonces planteaba que como iba a ser el 650 aniversario de la fundación de la villa, pues nos animaba a los grupos a hacer diferentes actividades a lo largo de todo este año, ¿no? Entonces así hemos hecho, los dos grupos hemos hecho unas cuantas charlas, pero lo que teníamos claro desde el principio era que no queríamos ceñirnos a la memoria histórica lejana, sino que queríamos ir a experiencias o a situaciones que se han vivido en Gernika mucho más cercanas, ¿no? Y ver y valorar pues qué marcas han dejado, qué marcas, como muy bien habéis definido ahí, ¿no? Entonces, bueno, yo no soy de Gernika, pero desde que vivo en Gernika siempre he tenido gente muy cercana que ha pertenecido al ESCUR. Entonces yo siempre, cuando contaba sus relatos, pues siempre me debatía entre la emoción y el pánico. El pánico de pensar que yo me retrotraía a mi infancia, a mi adolescencia, y a lo tímida que yo era. Entonces yo pensaba a veces, decía, qué horror hacer, me veía en esas como decíais, no, cuando pasabais aquellas noches en el Pirineo, la supervivencia, yo decía, pero claro que veía como una heroína, me imaginaba ya en mi niñez, adolescencia, pues llegando a la mesa o a cualquiera de esos montes maravillosos, ¿no? Entonces yo no sé cómo hubiera sido yo si hubiera acudido y hubiera pertenecido al estudio como todos nosotros. Pero lo que sí sé es que después, en compañía de estos buenos amigos que he ido descubriendo el Pirineo, he tenido muchas de esas sensaciones que contabais, ¿no? Entonces, bueno, ahora yo estaré encantada de escucharos a todos vosotros, ¿vale? Eskerrik asko, ¿eh? Eskerrik asko. Da, bueno, eskerrik asko danoi etortzeagatik, ze, bueno, azken gizen zebaz topeko ginen gaur, ba, bueno, ba, Sabinok eta proposatu euskinen, ba, antolatzeko, ba, hori, ba, Baskutin garien, zeu zer, bai? Hitzaldi bat, zeu zer bat, eta, bueno, ba, argien den ez genduren nahi hitzaldi bat, bai? Bai bat, lau pertsona, eta kontaten zeu zer, ba, nahi gendula, ba, solasaldi bet izetie, bai? Berba eki danok, ba, danok. Ba, berba eki hemen, borobilen horretik ipini gara, ba, apur bat, bueno, ba, eskute izan dana bera be, bueno, ba, adierazteko modu bet, bai? Orduen, bueno, Kamilok esan daben moduen, nahi izen dugu be bai, eta eurek holan trasladeta be bai, eskuten inguruko, ba, relatoak, kontakizunek, bizipenak, ekarpenak, horrek, batu, bai? Batzuk eta bestiok, ba, bizi izan dugu, ba, bueno, batzuk gaztea ba, beste batzuk berrago, beste batzuk arinago, hainbat bizipen, eta gainera, relato horretan batzuk eta bestiok galdu dugu zati batzuk eta beste, bai? Orduan, ba, elkarrekin egon eta konpartidu. Eta horregatik bai, grabatzean azal, ezta? Lehen ere Kaminok esan dabe moduen markak, ezta? Ontzu izan da Gernikako markak dokumentala, Bernardo Atxagaren liburuan, oinarritute, bai? Udazkenen izan zen, ikuskizun bete, frontoien, ez dakit ikusi zenuen, hunkigarri izan zen, itzela izan zen. Eta gero, dokumentala be Gerniken, oraintsu egon bien, bai? Eta Atxagak dio, beran liburuen, bueno, liburu hori da Gernikako maketak herri zen itxi daben marken inguruen, bai? Eta behintzat, bueno, zer pentsau arazi egiten dau, bai? Ze marka ixten dien, orduan, marka hauek guretzako horretzako oso importante dien. Eta hor, Atxagak esaten deu, berantzako, badala, berak ardura asko, beran ardurakoa dala, gogoratziek eta ahaztiek hor egoten dan borroka hori, leia hori, ez da? Orduan guk ez dugu gure astutie, relato hori, apur bat gure duguen, eta orduan, ba, hau da apur bat, horren, guztia, ez da? Orduan, bueno, ba, gaur batetik, gure dugune da eskutin bizi izan genduzen bizipen horrek, bizi izan genduzen horrek kontau gure duguz, bai? Beste alde batetik, ba, arek bizipenak, han bizi izan gendunek, Kuban itxi bazen markak, ba, bueno, ba, ba, hemen, kontau, eta ba, hor egiten dugu gaur, bai? Eta, bueno, ba, gutariko bakotxarentzako eskuta gauza diferente bat izen da, bai? Bakotxak bera bizipena dekoz, bakotxarentzako bere markak izan, eduki dauz. Kontu izu, izenekin kontu be, eskut, eskau, eskaut, fe, ka, bai? Ez dugula dakit zelan ipini, hola joan da, bai? Ez dugulako eduki, ba, bueno, ba, forma definitu bat ez. Orduen, bueno, hola, lau datu eta gero ja joango gara horretara. 75en jaio zan, Sote, eleizaren inguruen, bai? Eta Erronkarin izan zan lehenengo kanpamentuen, eta 90ien, 1990ien, izan zan azkenengo kanpamentuen, Oza Zuriza tarteko kanpamentu ibiltari bat, bai? Urtero, ba, 60, 70 pertsona joaten ziren kanpamentutara, eta hortaz aparte, urtien ziren, jende asko hartzen genuen parte ekimenetan. Mila pertsona bueltan ibiliko ziren, eskuten, bai? Kalkulo batzuk holan, arinek egin. Sasoi hartarako, bueno, gero kontauko da, hobeto orduan egon zirenak eta ekimen berezirik izan zen, bai? Eduki bazen ezaugarrik berezi batzuk. Voluntarismoa zan, bai? Han parte hartzen eban inok ez ban dirurik kobraten, bai? Ezaugarri ezberdinetako jentie, bai? Egiz da sortu zala igual leizaren inguruan, baina gero jente oso diferentie. Hasi ginen joaten, ikastetxe diferentetakoa, leiza fededunek, ez fededunek, denetarik, bai? Orduan, herri mailako egitura bat izan zan, eta gero hainbat balio, bela, balio landu ziren, bai? Komentaten genuen prestatzen ginenien, orduan ekologista zer zan edo horre berbape, inoiz entzun barik ez. Baina esaten genuen gu baino ekologistagoak, kari hartu, komuneko papela, baldiegaz, zundua egin, kaka egin, eta benetan, errekatan be, garbitzen ginenien be, jaboiek itxi erabiltzen, ez dakit zer, eta gauz berbaiten, ba hor nino, horre gauzek ez ebazen nien, ba, ez eskoletan, ez inon, hain lan dute, ez da? Nervioso ikusten dut zuri ere bai, ez da? Eta gero taldien, bai? Eta uste dut, bueno, pues, gaur hemen horren beste jente egoti be uste dut badala hori, ba, talde sentimentue, bai? Zeu zen parte, sentitzie, eta, bueno, ba, erabakizeek egiten zienak, ba, asteburu honetan nora goaz? Ba, bueno, ba, ni hona, ez dakit zer, bueno, ba, ideiak eta danon hartzen erabakitzen zien. Eta gero denbora libri betetako alternatiba bazan momentu honetan, bai? Ba, egon biharrien, ba, kalien ezer ez egiten edo, beste zer batzutan, ba, bueno, ba, denbori betetako beste modu bat izan zen. Bueno, horren dani, gu behintzat, antolatzen ibili garen, horre danan inguruen gure izen duguen berba, eta horretarako, bueno, ba, ikusi gendun, ba, lau multzo moduen, ez da? Batetik daoz sortzaileek, bai? Eta orduan, bueno, ba, hemen daukagu, ba, Danieli Castillo, bai? Eta, Xabi, Kobaltzetak, Xabi ezin izen datorri azkenengo orduko lan kontuengatik, bai? Baina bera be, etortekoa zan, bai? Beste alde batetik dauz gurasoek, bai? Gurasoek be pisu handia eduki bien, ze, claro. Gure seme alaba, ixten egin zen, han, 15 egun, joaten, bai? Eta zer zana, eta bueno, aparte, bai, egin, ba, parte hartzi eta hori dana. Eta etorri die, ba, Sergio Villa eta Rosa Bidaguren, bai? Beste parte bat ditutzagu gaztiek, bai? Hemen, bueno, hemen, bai, gaztiek, ba, bueno, bai, gazte, bai, eta, bueno, bueno, bai, ordezkari edo, Xabi Irazabal eta Maria Eugenia Ugalde etorri die. Eta gero monitoriek, horren gaztiek, bai, batzuk gero gazte, bueno, ikuspegi diferentiak direlako, bai? Nive Villa eta Guillermo Garai daukagu, bai? Orduan enfoki hori izen da apur bat, bai? Joatie, bakoitzak, beren ikuspegiz, emoten. Orduan, apur bat formatua. Bakoitzak egin deiela berba, erosoen sentitzen den hizkuntzan, bai? Euskera, erderaz, eta bueno, ba, non da dago laguntza besterik ba, bueno, ni behintzat ez nago ban pareu eta laguntzeko, egiten, bai? Baina, bueno, azkenean, bueno, noberaren bizipenetatik eta kontatzen joateko. Nik atera batzuk botako dodaz. Bueno, gero zuek joan, berba egiten, lotzen eta nahi duzuna egiten. Eta, bueno, ba, beste horte bai, ba, bueno, ba, eskualtzago edo bota, eta, bueno, eta gero amaieran be, edukiko dugu, ba, danok berba egiteko aukeri, eta, bueno, gero atze, epaiketakotxo bat prestatu dugu, ba, bueno, ba, modu distenso hau baten, egoteko, bai. Ah, bai, eta gero, zer zer jaten gauzen bitartin gero, han dago mahai baten, hola paper bat ipini dugu, rotuladora bategaz, eta bueno, bakotxak idazteko gogorekonak honen inguruen zeu zer, ba, idatzi deiela, bale? Orduan, bueno, ba, lehenengo galderi da, ba, Marielintzat, bai, Marieli. Ematen jatzu. Zelan sortu zan, bai, zein helburugaz, zegaitxik, hau da, ze pasa zan? Bueno, lehenengo ibili nintzen nik hemen neska batzuekin, ez da, ba, San Fiden egon nintzen nik, eta gero heldu zan Xabik eta esan me dice Xabi, ¿por qué no vamos a, tú ya tienes un grupito, por qué no empezamos a hacer una especie, bueno, el scout? Lo que pasa es que después el scout solo quedó en el nombre, porque la disciplina que marcaba el scout nos parecía que era, que no nos iba a nadie, ¿no? Entonces, pero nos quedamos con el nombre haciendo nosotros lo que nos parecía. Entonces, nos parecía que una buena alternativa era salir, por convivir, por buscar otras cosas, porque nos parecía que era importante y en Gernika no veíamos que había tanto. Entonces, el helburu era un poco, pues, neskak eta mutilek, juntar y convivir, ¿no? Primero aquí con salidas, pero el punto álgido fue cuando empezamos a hacer campamentos, ¿no? El primer año empezamos en el 75, no, el 77 creo que fue el primer campamento que hicimos, y entonces que fue en el Roncal, y el helburu era convivir y convivir en la naturaleza, ¿no? Y ahí recordando, yo ahora que me recuerdo que la actitud que tuve, o la ilusión que tuve de empezar a cocinar sin haber cocinado nunca. Yo decía, ¿y los padres? ¿Qué padres más estupendos eran en aquel tiempo? Porque se habrán quejado muchos, pero no nos niegó nunca ni una cosa. Eso a mí me pareció, cuando han ido pasando los años, todavía me parece la mayor maravilla de aquellos padres, ¿no? Y de vosotros tampoco. Porque yo recuerdo que una vez te contaba antes que una madre nos decía cómo hacíamos las albóndigas, ¿no? Que en casa no estaban tan ricas, ¿no? Y decía, pues nos juntamos allí con las manos de barro, del zurdo, del otro, y hacía la bola, y dejaba la bola, y era así, sin más miramiento, ¿no? Entonces, el inicio fue ese, ¿no? Que nos parecía importante, pues, una convivencia mucho más sana, más divertigarri, y ese eran los comienzos por lo que empezamos así, con mucha ilusión, pero con un proyecto ideológico determinado, plural, que no había más que el bien común y el bien de todos, donde se acogía a todo el mundo, que quería que fuera creyente o no fuera creyente. Allí no se hacía ningún tipo de análisis ni ningún tipo de historia, ¿no? Simplemente aprender a convivir y a gustar de la naturaleza, ¿no? Entonces luego me podéis preguntar todo lo que queráis, pero ahora, por ahora, yo no tengo nada más que decir, porque aquí hay mucha gente que tiene que decir y seguramente mucho que contar. Pero Marieli, ¿cuál fue vuestra idea? O sea, ¿con qué valores queríais trabajar? ¿Cuál era vuestra filosofía, no? ¿Qué? La filosofía era, pues, saber convivir, saber compartir la vida y saber superar dificultades, ¿no? Nos parecía importante. Hoy día igual hace más falta superar dificultades, pero nos parecía, y entonces dificultades que pasábamos, pues siempre era una superación, ¿no? Era superar una dificultad, la que fuese, ¿no? Y el convivir y el superar dificultades y el estar en contacto con la naturaleza y descubrir más cosas entre todos, nos parecía que era importante. Ese era uno de los objetivos, que no sé si decíamos, pero sí era. En el fondo era ese el pensamiento que teníamos. Pero igual ni nos comunicábamos que era eso. Porque igual ni se podía entender en aquel momento. Y luego igual, no sé, otro aspecto que igual no hemos comentado, yo por lo menos no había comentado ni entonces ni se me ocurría, al final montar todos los campamentos sobre todo, hacía falta azpiegitura bat behar zan, bai? Bueno. Entonces, una estructura. Entonces, ¿de dónde sacábamos todo? Bueno, todo ese material, el dinero, ¿cómo se financiaba todo eso? En principio, a los padres que nos reunimos para hacer el primer campamento, pues no les decíamos ni se daban permiso, les decíamos les vamos a llevar, que no teníamos nada, y entonces uno traía una espumadera, otro traía una tienda de campaña, otro traía otra cosa. Al principio fue así, ¿no? Entonces calculamos cuánto nos podía costar el campamento, y entonces nuestro objetivo era Todo, hablo de los campamentos principalmente, ¿eh? El objetivo era todo el dinero que habíamos recogido de las familias, gastarlo todo allí. O sea, al principio pues había como un poco más miedo si nos llegaba, pero luego cuando veíamos que llegaba, pues podía haber más mantecao, podía haber más magdalenas, podía haber porque llegaba. O sea, era ese cálculo familiar, pero no teníamos una contabilidad exacta, sino esto nos damos para cada día, pero pues ya llega, ya llega, ya llega, y al final se era más generoso, ¿no? Eso, yo creo que eso era. Después ya están las cosas. Ahora... A ver, María ya comentaba, pues, los padres, ¿no? Y las madres, ¿no? ¿No? El papel que jugasteis en... ¿Qué supuso para vosotros como padres y como madres en esto? Bueno, Gabon, nik neure esperientzia kontatuko dut, eh? Barkatu mozta zuek, baina gero itxen bazuz Itainak edo preguntek euskeraz kontestatu dute, bai, oain azaltzeko gustatzen jaz beti zeu zer idatzi txiki, ez ahaztuteko eta esan sartzeko. Gero zeuen preguntekaz, ba, kontestatuko dute ez ikusi danari, esaten dutena buruz edo beste gauza batzuk. Orduan kontatuko zuten. Hau ez, zelan ikusi egin dut. Sería sobre el año 1975. Por aquella época, ha dicho Marieli que es 77, pero ya ahora Lluitar se empezó un poco antes, 75. Por aquella época, un grupo de padres teníamos reuniones con Xavi, con independencia del escut. Nos juntábamos en la casita aneja a la iglesia de la parroquia y tratábamos asuntos relacionados con la fe cristiana y otros temas relacionados con la situación social en aquellos momentos. Ya necesitamos auxilio. Nosotros no tenemos. Bien, entonces, otros temas relacionados con la situación social en aquellos momentos. La situación social en aquellos momentos era bastante fuerte, acababa de morir el dictador y todo el mundo tenía grandes esperanzas de hacer esto, hacer lo otro y un poco salirse del tiesto si se podía. Y bueno, por aquella época empezaba a brotar el fenómeno de las drogas, consumo, tráfico, adicción y delincuencia derivada de ello. El consumo de drogas entre la juventud y en particular el de la heroína nos tenía muy preocupados a los padres que nos reuníamos, ya que nuestros hijos estaban en una edad crítica entre 14 y 16 años. En nuestras reuniones se debatía este tema y nos cuestionábamos qué es lo que podríamos hacer para preparar a nuestros hijos a afrontar la situación y que no cayeran en las redes de la droga. Era un fenómeno social nuevo, de terribles consecuencias sociales y familiares, y no estábamos preparados para ello, ni para eso, ni para el reto de educar a nuestros adolescentes en una sociedad que, siendo muy tradicional y conservadora, tenía mucha prisa por ser moderna y por beberse la libertad a bocanadas. Fue por aquella época, más o menos, cuando entre Xavi y Marieli fundaron el grupo Scout de Guernica, invitándonos a los padres a colaborar con el mismo. Al grupo de padres nos pareció una buena idea, ya que de alguna forma nuestros hijos estarían asesorados por personas cristianas y responsables, y veíamos que los principios y valores de la filosofía del escultismo nos parecían muy apropiados. Búsqueda del desarrollo físico, espiritual de los jóvenes, que para que llegaran a ser buenos ciudadanos, poniendo énfasis en actividades lúdicas al aire libre y en el servicio comunitario. Se trataba también de fortalecer el carácter y enseñar de forma práctica valores humanos, a diferencia de la formación académica más teórica. En esta práctica, los valores del Scout La figura del monitor resultaba clave, era muy importante la figura del monitor, era el espejo para los demás más jóvenes. Una de las cosas que más nos gustaban a los padres era que el grupo de Scout de Guernica organizaba salidas y campamentos en plena naturaleza en diferentes zonas de Euskal Herria, lo cual suponía muchas ventajas, a saber, ocupaban el tiempo libre en ambientes naturales y sanos, alejados de los bares y discotecas. Hacían actividad física, convivían en un marco de compañerismo y colaboración unos con otros. Aprendían a tener cierta disciplina, madrugaban para hacer las salidas, se preocupaban del equipamiento, ropa, comida. Creaban entre todos ellos una gran familia. Se cuidaban unos a otros, con lo cual estaban seguros y protegidos entre ellos. En el caso de que fuesen monitores, veíamos cómo aprendían a hacer cosas por los demás, a ser altruistas, a dedicar parte de su tiempo, de su energía, a hacer cosas por el pueblo. Si tenían la suerte de tener, si tenías, los padres tenían la suerte de tener varias hijas o hijos a la vez, era un verdadero chorro para ellos. De vez en cuando les dejaban libres a vacaciones, sí, una semana o 15 días, y no veías, sabían que estaban en buenas manos y era un chollo para ellos. El Scout supuso no solo una ocupación de tiempo libre, donde estaban entretenidos, sino que fue un complemento fundamental en la educación de nuestros hijos. A nosotros los padres y madres nos dio el marco perfecto para soltarnos. Bueno, en un ambiente seguro, de confianza, donde a la par que se divertían, se formaban como personas en los valores que nosotros creíamos. Por eso algunos lo impulsamos desde el principio y decidimos colaborar como podíamos. Entre padres y madres también se formó un espacio de encuentro en las primeras generaciones para hacer algunas salidas en grupo y otras actividades en las que además de disfrutar teníamos la posibilidad de compartir experiencias, preocupaciones comunes en torno a nuestros hijos. En algunas ocasiones también colaborábamos en el transporte, por ejemplo, hacíamos de taxistas hasta Baraza para que pudieran ir al Gorbea a pasar unos días, había que coger 4 o 5 chavales y venga, tú lleves a este, tú llevas al otro. Hacíamos así, todos contentos. Se adquirió una gran carpa de plástico, tipo invernadero para sus acampadas, la llamada Azulita. Aún recuerdo cuando llegó y cómo aprendimos, desde luego, la gente de Maía participó en ese tema, fuimos con un camión, con Xavi, lejos a Navarra por ahí, para buscar esta Azulita. Aún recuerdo cuando llegó y cómo aprendimos a montarla en las campas de Mayo. Fue un verdadero ejemplo de ausolán. Nos juntamos allí un buen grupo entre mayores y jóvenes, echándonos todos una mano para levantarla. No era broma, tendría por lo menos igual, tendría de largo, pues sí, 50 o 60 metros por lo menos, y de alto pues igual, 4 o así, y de ancho pues igual tendría unos 10. Era una señora carpa, era fantástica, ¿no? Y todos allí, para aprender a montar fue un éxito, porque no te veas. Todos allí, chavales, nosotros, y fue fantástico. También en Ausolán se adecuaron las escuelas de Campantxo para que tuvieran allí lugar de encuentros, reuniones, convivencias. Se hicieron trabajos de fontanería, albañilería, pintura, y aquello estaba medio en ruinas, y entre los padres y los jóvenes se reconstruyó aquello, se hizo un lugar muy adecuado para que tengan sus reuniones, sus meriendas, sus cosas. Como anécdota, podemos decir que en las inundaciones de Guernica, en 1983, la gente joven se implicó de una manera total en las labores de limpieza y desescombro. Soy testigo de que gran parte de aquellas cuadrillas de jóvenes que venían por las mañanas a trabajar cincho, por ejemplo la iglesia de Santa María, que estaba llena de barro, eran del escudo, daban ejemplo. En definitiva, los padres estuvimos muy contentos con la experiencia del escudo, ya que allí nuestras hijas e hijos aprendieron a convivir y a realizar labores en grupo. Sin lugar a dudas hicieron labores de forma altruista para otros jóvenes también que no eran del escudo. Me consta que había monitores y gente del scout que sabían cuando chicos que no pertenecían al scout se metían en líos de drogas, hicieron una labor muy importante para evitar que cayesen en sus redes. Esto es así, el ejemplo está claro. En Bermeo se expandió la droga como una cosa, fue un hito de una generación casi desaparecida. En Guernica no pasó, y no estábamos a 14 kilómetros. No pasó porque entre todos se colaboró a que no pasase. Sí hubo, por supuesto, incluso alguna muerte, pero el Scout hizo una gran labor en este tema. En definitiva, los padres estuvimos muy contentos con la experiencia del Scout, ya que allí nuestras hijas e hijos aprendieron a convivir y a realizar labores en grupo, y sin lugar a dudas hicieron labores de forma altruista para otros jóvenes, como he dicho. Por supuesto, fue una experiencia muy provechosa. El éxito y el alcance que tuvo este grupo Scout en Gernika fue enorme, pues fueron cientos y cientos de chavales los que se beneficiaron de estas actividades y valores. Tal es así que en su día y de la mano de Xabi Ibaceta se erigió una escultura en la calle Goyencalle de Gernika que dice Mendía Ate, Mendía Kate. Es decir, el monte es la puerta que les abrió a todos estos el camino, y el monte fue la cadena que les unió a todos. El Scout fue una puerta a la convivencia en mayúsculas y creó a su vez una cadena de relaciones en el marco montañero que ha enriquecido a las familias, a las cuadrillas de Guernica. Así pues, las madres y padres de aquella época damos las gracias a sus fundadores, Xabi Cobracheta y Marili Castillo, y a todos los monitores que con ellos hicieron una labor encomiable en una época muy problemática. Eskerrik asko. Falta batek ere bai, bat egin buruz edo, hemen dago nik ahal dutena egin dut. Bueno, después de ya no tengo nada que decir, porque ya lo ha dicho todo. Ya lo ha dicho todo. Yo, cogiendo el tema de las albóndigas de Marieli, un día en mi casa, me dijo, pero ¿qué las albóndigas para hacerle salsa? Sí, ¿no estás loca? Sin freír a la tartera y la salsa encima. Como ella decía, de Marilí. Venía a mi casa y me enseñaba lo que hacían en el school. Digo, tú enséñame a mí lo que haces allí. Bueno, sí tengo que decir que teníamos tan plena confianza en Mariel, en Mari, en Xabi y Marieli, teníamos tanta confianza, y por supuesto en todos los monitores, que a mí me parecía que hacían un trabajo chapó, impresionante. Con los 3 míos, que son 3 demonios, se hace como 60. O sea, vamos, una medalla. Me parecía fenomenales. No todos los años, bueno, a mí sí me parecía muy importante que los chavales aprendieron, en mi casa sí, y supongo que en todas las casas, otras también, que era muy importante lo que trabajaban. Trabajaban el compañerismo, el compartir, eso de tienes que compartir lo que tienes ahí. No me tocaba a mí más despacio, pero bueno, el compartir, la socialización, el respeto a los demás, el saber esperar. A mí me parecía que venían del campamento y habían hecho un cambio los chavales. Habían hecho un cambio. Todo esto se lo pedimos a todos los monitores, a estos dos cabezas que estaban aquí, pero bueno, a los monitores, ¿eh? Y yo tenía un mayor que valía por 15 y a enseñarle a aquel era difícil, ¿eh? Y aprendió cosas, supongo que aprendió. Y bueno, luego cuando coincidió aquellos 2 años que los 3 a la vez fueron al campamento, ya no os digo nada, 15 días a Mallorca. Vosotros quedaros ahí. Teníamos tanta confianza que decimos, aunque se partan la cabeza, bien hecho, por algo se habrá partido. Ya. Total. Así que yo tengo que decir un poco como Sergio, que, bueno, que trabajasteis tremendamente, con nuestra confianza, por lo menos desde mi casa, supongo que de las de todas, era total. No teníamos nunca nada que decir, porque además es que llegaban y no se quejaban. ¿Sabes lo que me hacías? No se quejaban. O sea, que debían ser el trato también extraordinario. Y luego las canciones que traían eran ideales. Les enseño a los nietos. No tengo nada, el moco es final. Muchas que sé. O sea que, bueno, ya daros las gracias a todos los monitores, María y a Xabi en particular, Y nada más. Yo tengo un recuerdo y una experiencia del Escut inolvidable, fantástico. Zelan bizi izan zenduen ume modura. Bueno, bai, bizipen aldetik nik uste dut garai hortako bizipen hoberenetariko bat. Eta, bueno, eskerrak lehenengo eta behin monitore guztiei egon zauzien, zein ez da esaten hori, ez da? Bueno, haiei, por supuesto, beste biderrez, ez da? Baina, hola, txikitan ni baserrikoa, etorri nintzen nien hona, ba, leiho bat ireki izan, ze bestela asteburuetan subasketan egon behar nintzen, orduan Gerniken gelditzen nintzen, gehien bat zapatuetan joateko mendire edo zerbait egiteko, baina gero hori bakarrik izan izen. Ja hasi ginen festivalak montetan, dirua atera behar zan, kanpamentu hori lehenengoa ezin izan nuen joan, ze nire gurasoek ez zuten ikusten ondo, eta bat batean, ba, ikusi neban lortu egingo nuela, ez da, baina diru kontua zan, orduan hori ez da esaten, baina guk bier pilo egiten gendun gazte moduan, ze batu egiten genduzen paperak, kartoiak, eta saldu egiten gendun, dirua lortzeko era joateko kanpamentuetara, kotxeek garbitzen genduzen, Zorroburun, korreo egiten gendun. Hainbeste gauza egiten genduzen, horrelakoak, ez da Marisak esan du lehen beste gauzaren bat, ez dugu gogoratzen, zer izan da, hirugarren gauza bat egiten gendun, lortzeko dirua. Baina, bueno, berdin da. Eta orduan hori hor dago. Bai, bueno, antzerkiak, egoten ginen hainbeste hilabete prestatzen antzerkiak, dantzak, abestiak egiteko festivala institutuan, eta, bueno, pasetan gendun itzel, orduan da garai bat, benetan ez bakarrik kanpamentu, ez da, urte osoan egoten ginen bildute, eta gure lehenengo garaiko monitoreak, Aitor eta Patxi, Maitena, Anabel, guretzat ziren jainkoak eta jainkotisak, benetan, ze nahiz eta oso hurbil orain ikusten duzu eta diozu ia berbera gara, baina momentu horretan zu txiki sentitzen zara, baina oso babestuta, tranquil, leku guztizetara oso tranquil, eta diru barik. Gogoratzen dut perfectamente nire lehenengo sakuen, ondino dekot. Gaur egun gaztiek ez dabe ikusten hori, baina nik, vamos, lortzeko zaku hori gogoratzen dut zenbat bihar egin neban etxien, ez da? Eta motxila prestatzen eta hiru gauza. Gauzak oso desberdinak dira. Eta bueno, dana holan zan, dana ona. Ez dugu gogoratzen ezer txarra, ezer ez. Gero gogoratzen du be bai gauza oso ona, Jon Ander. Lehenengo biderraz ikusi neban, holako sombreru bategaz, Errusiaz, holako, no sé, ba. Eta ingo zegoen kanpamentuen, eta nik ez nituen ezagutzen honek. Eta bat batean ingo alemana, ai, ba, jo, Alemaniatik etorri da hau, impresionante, ez da? Eta bat batean agertu zen Jon Ander, eta berak esan zidan rusoa zela. Eta hasi zan, errusoz berba eitzen hori, eta nik sinestuten, okola hutsa. Egon zen, egun oso bat errusoz egiten. Eta ondino, esan ditzen zidan, baina ze kokola zinen, ba, bai. Zelan ez nuen uler, gero Ibon Frantzitik. Ez que, claro, baina zuen baserrikoa, ostras, zer da hau, ez da? Eta, ba, bai, nik gogoratzen dut, dan, dana, ez dut ahaztuten zer, ezer ez. Marieli bazain beste biderrez berba eitzen eta jo, lekuek gero joan gara ikustera, ikusi dugu las pozas, ez da, zelako lekuek, bordak, ikusten duzu ez da, gero, hemen izen gendun lo, Dios mío, gure gaztiek oin bestuaz, ez da pentsatu bez, ez da, garbitzen zikin zegoen guztia, berdin izan dana. Orduan, ba, bueno, gogorapen oso ona. Eta janariarena ni oso txarra naz, eta dana zegoen gozo. Dana zegoen gozo, berdin zan. Eta gero lan kooperatibo hori esan duguna, gurasoek egin zuten, eta nik adibidez ez dudana jakin hainbeste gauza, ez da? Ba, lan kooperatibo hori zan itzela, ze danetarako behar zan lanean kide moduan egotien. Eta gero Silvio Rodríguez eta Pablo Milanés ziren gure kideak. Eta beti egoten ginen Txanton eta Edu eta Vallejoe, foa, letra guztia goitik behera. Orduan, bat batean hidi egiten ziren gauzak, ez da? Ze herrikoa eta Gaur egun danak irteten direz oso gazte, baina nire lehenengo esperientzia kanpoan izan zen kanpamentuagatik. Orduan hori ez da ahaztuten inoiz bez. Beak egin zuen berba fusilamentu buruz, betiko lotu jazten buruen Mariren esaera bat. Izan zan kanpamentu baten unitzen euregaz, eta esan zan Marieli, Marieli, hay que pelar las patatas. Mira, vete y alguien que está haciendo algo, dile que haga. Ez da gehiago, ez. Jarri, jarri hemen, jarri. Bueno, ba, ni ez dakit beste generazio batekoa edo, ni izenikoa, on ja dauko ja eskala handi, baina, bueno, hemen ikusten dut zen asko, ba, gu bat zuekaz eskala, bueno, zuek izi zari esan dugu, patroen, monitore moduen eduki dugu batzuk, baina, gu, baizik ginen apur bet esan digu bigarren generazio bat, ez da, urte asko egin genuen zen, eta oso ondo pasa egin genuen, eta nire recuerdoa esan digun, batez be recuerdoa da, ez dakit, Osana, eta gu bat egiten eukelako ilusioagaz. Han, batute ginen, ba, eskola diferentietako umiek, hartu emonak egiten zenuen, batzuk ez, baina askogaz ez. Eta orduen, handik etorte egiten ginen, danak ginen lagun. Erraz zien, pasilekoen, lehen pasilekoen eukilago ambiente gote zan. Fubitoan da hori, danak egoten ginen elkarregaz. Da batez be, dekotena recuerdoa da, ba hori, guk oso ondo pasetan genuen. Guk ez gendun eduki, egiz esan, ez gendun eduki drogan ardurerik ez, ze hori reala da, Hori, claro, hori atzera begira pentsetan bazu, hori holan da. Baina gure ardure bakarra zan joatiara, olgetie, lagunekaz egotie, potzure joatie, eta halan egitie, astoan moduen. Beste gauza bat bai izango nabena izango zan, apur bat emoten dugu, ixe zala dana oso espontaneo eta halakoa ixe zan, ez da oso espontaneo, baina oso ondo antolatuta egon zan, Oso ondo antolatuta egon zan. Nik horren be, nik buruen hori daukat. Ondo jakite genuen momentu bako zen izan, noken bi eban zer, eta 60 pertsona edo danolakoa ere eukikie. Umiek, formalak edo formalak ez izen arren, danak, taldeka egon ginen epinikie, monitoragaz, pi, pa, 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 anda jakin genuen zen izan. Ah, libertad, pero la justa, eh? Eta gero beste gauza bat, etortez jaten hau burura ze, claro, orain berba egiten dugu aktore kanpamentu eta baina gero asteburuetan be bat egin genuen kanpantxur eta oso ondo pasetan gendun. Sasoi haretan nik pentsetan dut jende gitxi joaten zala oporretan. Da orduen guretzako salidi edukikie ara lekutea, ze lekut, zan, eskandalue. Autobusa hartun, de ara joati eta gero igual Izabarantza eta handik, ze, atxatatik pasetan da. Esan, kusina be diferentia esan. Da horren akordue urte guztia egoten ginen horretan batzetan. Da esan, kanpora joatie, oain gaur egun, mundu guztia da, ba, ez da inora, beste joa, orduan esan joaten, jentie, esan jente, ez, jente esan joaten. Eta gurasoan eta adinu zuenien, irakortan ez baten, esan etorten inon, gurasoik esan etorten, kanpamentu, oin eroaten zuzumiek ez da inora, eta handik zuen gurasoan. Katalejoak az behi egiten, eta baten etorri zien batzuk, ez dut izenik esango, eta semiaz haserretu egin ginen. Zure gurasoa zein eta be. Eta, bueno, ba, ze esango zuet, ba, a ber, abadiek, hogei minutuko mesiek eban abadiek, bai, mesiek eban esaten zunien, biharrera doala. Eta monjiek kaleko jantzik ezana. Ba, Lina Morgan emitita bana, ba, ezin zan txarro urten. Hori Dana da. Ez, diot, monitore moduen zein zan dinamiki edo zein zan, ze formazio hori bat zeukien, Nik formazio egin holan oso sakona dena, eta ni honetan izan gero, no sé, eta ez, untxe da pentsatzen gure formazioa. Monitore moduen zein zan Monitoretza. Funtzionamentu edo... Funtzionamentua, beitu, gu monitore moduan sartu ginen, ni behintzat, kanpamentuetara joan da urte batzuk, ja nagusi egiten zara, eta ja ez duzu balio kanpamentuetara joateko. 18 urte betetzen moduzuz, kalera. Eta kalien, ba, dekozuz bi aukera, ez? Edo drogak hartu, edo eskuten jarraitu. Orduan, ba, monitore sartu ginen, hola. Eta gure formazioa zen, bitxu, etxetik hartu behar duzun zentzune, zu ez zara kontziente horretaz, baina oin denborik hasi ikusten duzu, ba, zentzune etxien jaso gendule, eta gero kanpamentuetan ikesi duzune, ez? Bizi duzu ume moduen ikusi zelakoa dan, eta horrek emon dutzu zuri formazioa, jakitzeko gauzek zelan izen behar diren ondoin eta txartoin. Eta bakarrik horregaz, ba, joaten ginen, kanpamentuetara, eta gero urtien ziur, bai, gauz egiten, salida egiten, eta asteburuetan 11 pasetan, da hola, ni. Baina aldi berien, gu jaitsi ginen, honek Xabik esan duen moduan, bigarren generaziokoak, ez? Lehenengo monitorak, Patxi eta are danak, arek bai, igual lehenengo egingo ben, Marieligaz eta Xabigaz igual egingo ben, prestakuntza bat, ez? Gure jana hartzu, edo horren gehiago, edo ez dakit. Baina gu lehen Sergio Urretan egon ginen, ni honaz pentsetan. Jo, hori responsabilidade guztia eduki baina nik, ez? Inork ez espera ezer izan horretan, eskapa egingo dugu. Gu ginen, bigarren generazioko monitoreak totalmente inconscientes, ez? Joaten ginen, hara, umiek eraten gendu zen, umiek, ba, solo moduen egiten ziren, hemendik hara, mendixetatik edo, eta, bueno, ba, listo, hori zen, eta, listo. Ba, bai, pentsatzen genuen, halako batean zeozer pasetan bada, ba, zer etorriko da ona, ez? Baina ez zan inoz ez, ez gauzei graberik pasen, ze nik pentsetan dutena, ba, guk ez genuen deitzen gauze grabieri, ez? Osea, normal ez hau zenien, jaitsi ingo zara, jaitsi ingo zara, jaitsi. Monitore izatie ni bi gauza, edo bi, bai, bi gauza suposatzen zuen, ez? Alde batetik, planifikazioa, ze, claro, Xabik esan duen modura, askatasuna bai, baina gauzak planifikata zeuden, ez, neurri baten. Eta hor bilera asko egiten dugu zen, berba asko egiten genuen, nik uste dut lehenengo espazioa izan zela, neure bizitzan behintzat, holan, ba, debateak, ideiak, hori akordaten naz, ez, geure sasoien tema estrella zan manipulazioarena. Ia gaztiek manipulatzen, ibiltzen ginean edo ez, ia guk zer dala ta, edo ze eskubide daukan gaztiek manipulatzeko. Osea, unos debates filosóficos impresionantes. Gero, beste debate bat, gure sasoien, monitoren artean esaten zan, aisialdi mota, ez? Aisialdi berbien nik orduntxe entzun eban, eta ocio, ocio, ocio berbie, bueno, zan, bueno, lo más moderno. Eta guk konturatu ginen, ozioan ibiltzen ginela lanketan, ez? Eta hor, ba, argi geunkan, eta hori hor ikusten da, ez? Ze intuizioarekin ze ondo genbizen, ez? Ozioa izan behar zala sortzailea, ez, kontsumo pasibo bat. Zer gure esan horrek? Neurri baten argi geunkan, gu ez ginela, talde bat, eskaparate baten ipintzen dauena, hauxe eta hauxe eta hauxe dekozu, konsumituteko, erabaki eta hartu, a la karta, ez. Ozio bat, nun danok eraikitzen gendun, zer egin nahi genuen. Bale? Evidentemente, monitorak, ba, bueno, beste peso bat geneukan, eta erabakitzen gendun, eta, bueno, hori, manipulatu egiten genuen, azken finean. Bueno, orduan, planifikazioa bazegoen, Bazegoen. Hor, Maribel eta Xabi, be, euren, lan handixen ben, irtera asko egiten genduzen monitoreak, eta hori izan, ba, una gozada, una gozada, Maria Salud? Asteburuak, han, Gorbegizen, Gorbean, Gabonetan, Gero kanpamentu gune joaten ginen be bai, bueno, hori zan, bueno, la maravilla, de la maravilla. Eta gero patxarana ere ikasi gendun, edaten. Sentitu nintzen zuzeneko. Bai. Orduan, ba, bueno, baina bai zegoen ez formazio reglatu bat, guk ez geneukan titulorik monitorea izateko, baina, bueno, bai ardura bat izaten gendun gauzak ondo egiteko eta ahal gendun modura, ba, bueno, geure onena emoten gendun. Gero, niretzako nik azpimarratuko neukez gauza batzuk, ez? Ez ginen izan geto bat. Ez ginen izan geto bat. Eskuta zabalik zegoen, edonorentzako. Bai? Eta gaur egun aniztasuna hitza askotan sarritan, ez da, eskola inguruan eta hezkuntza arloan asko erabiltzen dan berba eta balore bat da. Eta guk hori jakin barik zer zan praktikatu etzen genuen. Ez dut uste eskuten barruen edo kanpamentutan edo han zebilen jenten artien inor baztertuta sentidu izan danik. Ez dut uste, agian igual batan bat. Baina behintzat leku bat zegoen danontzako. Bakotxa geure berezitasunekin. Eta hori da azpimarratzeko gauza bat. Horreri esker ere gaur egun hemen gaude, eta nahiz eta geure ibilbide ezberdinak izan dugu, bai politika mailan, bai, ez? Ba, bueno, beti elkarrekin, ba, nik uste dut errespetuaz tratatu izan gara, eta hori, harreman sanoak izan dugu. Hori bat. Gero beste bat, estilo eskut, askatasuna. Osea, ez zegoen ortodoxiarik. Monitoren ikuspegitik nago horretan, eh? Osea, inork ez tozkun esaten, hemendik joan behar zarie, erlijioko rolloak sartu behar duzu ez gaztiei, edo ez, pero para nada, para nada, osea, zegoen holako askatasun, eske gaur egun pentsatzen duzu, inork ez tozkun esaten nondik nora, bakarrik konpartir eta danok batera, eta talde bat ginela, eta ekipo bat. Punto. Horiek ziren arau bakarrak. Gero beste gauza bat, herrigintza, bai, nik uste dut monitoreak, igual gaztiok ez horrenbeste, monitoreak ere, bai Marili eta Xabiren eskutik, nik uste dut bai, hasi ginela pixka bat Euskal Herriko kulturari, bai, kulturaz arduratzen, gozatzen, ikasten, akordataz Oteizan inguruan be, ba, bueno, konversazio batzuk, Euskal Herriko paisajea, ohiturak, mitologia, historiak, kantak, izan zen begirada bat ere, ez? Eta kontziente izatea, zer zan, Euskal Herrikoa izatea eta zelako herrian bizi ginen, bai? Baina inolako, hori, ortodoxia barik, maitasuna gure herriarekiko eta parte sentitzea. Eta jakin barik, herrigintzan genbiltzan, herrigintzan azken finean, ez? Aisialdian eta gure onena emoten. Eta gero beste gauza bat, eta ja amaituko dut, pentsatzen dut bai, nik behintzat eta uste dut, gehiengo batek, bueno, ba, berdin ikusiko duzuela, monitore izan da, ikasi genuen taldean egindako gauzak edo taldean amestutako gauzak egia bihurtzen direla. Bai, hasten bagara danok batera, lanean, azkenean gauzak lortu egiten dira, gauzak urten etzen gabe. Txarto hau, hobetu hau, baina egin egiten dira. Eta horrek eman dosku holako konfidantza bat, ez? Lan kooperatiboetan sinisten dugu, eta egia da, sinergia batzuk batzen direnean, gauzak lortu egiten dira. Gero gurean, konfundidu egiten garela edo eruten gaitzuelako, ez dakit nondik eta handik. Bale, ez? Ze la libertad de confundirnos ere, be bai zegoen, eh? Eta, ba, bueno, ba, horixe, nik uste dut eskola bizitza bat izan zala, batez be monitorentzako, markatu izan, bueno, marka sakon bat, itxi dauena, geure bizitzan, eta sarritan geure artien lagun berri bat etxen gendunien edo, ikusten bagendun, ba, bueno, konpartitzeko momentuan, ba, arazotxoek, zeukala, delako zeu zer, gure esaldi favoritoa izan da. Ez dela pasako ez dut. Osea, eta hor ikusten dugu marka hori oso, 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 garbi, bai? Eta, bueno, ba, ba hori, beste barik, ba, hori zen. Luego ya contaréis alguna anécdota, pero yo ahora de repente me ha venido alguna y alguna tengo que contar. He visto por ahí a Chantón. Me acuerdo que en la azulita aquella grande, la Siberia que llamaban antes de la otra, la Siberia, pues se hacían bácharas, ¿no? Pues no sé qué tipo de... Había unos encuentros, cómo nos iba, lo que había que hacer, ¿no? Una de estas, mi preocupación era que no pasarais hambre, ¿no? Entonces va y dice Chantón, Xavi, se dirige a Xavi y dice, Xavi, no se le veía, Chantón era así, ¿eh? Xavi, es que nosotros tenemos hambre. Yo sufrimiento. Ay, no, hambre, porque claro, una cosa es si quieras comer algo, pero hambre. Ipini mikrofonoa. Vale, que tenía hambre, que nosotros tenemos hambre. Xavi, es que nosotros tenemos hambre. No se le veía, dijo, hambre. Y claro, él ya había oído algo de sexualidad, creo yo. Entonces, había oído algo, y era esa hambre de la que hablaba. Que habláramos de ese tema, y ya me quedé ya más tranquila, porque ya sabía que era otro tema. Por demás te queda más tranquila, ¿no? Mucho más tranquila me quedé, porque él necesitaba hablar de aquel tema, y ya está, ya me pareció muy bien. Pero sabéis lo que supuso en aquellos momentos para mí, es que tenemos hambre. Y otro detalle que me he acordado de Xavier, que es bueno, me acuerdo de muchas cosas, porque una de las cosas que sí os tengo que decir, que yo con la gente que he estado con mucha gente en la vida, ¿no? He estado en la escuela con mucha gente, pero he tenido una vinculación mucho más estrecha, me he sentido más como madre, después de los años también, ¿eh? con los que he convivido en el Scout. Ha sido para mí otro, ha habido otra lotura y hay otra lotura desde dentro, o sea, es otra cosa. Para mí, ¿eh? Un poco como que han sido tus hijos, un poco de alguna manera, ¿no? Bueno, pues Xavier creo que fue con 7 años el primer campamento que hizo. 7 años, ahí, fíjate, hoy con 7 años, como lo dejas 15 días sin ninguna visita, sin ninguna carta y sin ninguna noticia a los padres, ¿no? Y entonces yo les dije que mi preocupación era que no se mojaran, porque como llovía a menudo y se cambiaban de ropa y no sabían controlar, pues les dije, era un apartamento pequeño, les dije que hasta que diga yo que nadie se cambia de ropa, que estén con la misma, para que no estuviera mojada, claro. Y pasaron 7 días 8, no había llovido, y le veo a este, le veo una camiseta que su madre no pudo dar color a aquella camiseta. Y digo, ¿qué haces con esa camiseta tan sucia? Y me dice, es que estoy esperando que digas para que cambiar. Lili, es que nire ama bego pasa da. Bai, anekdota dekoz jakin itxuet, ez da. Nik bai ikusten, gogoratuten dago gauze bat, joder, eta ikusten dugu ondo, eta ondo egon zan, ez da. Baina, nik uste dut danaitik egin duela erderaz. Eta igual hori izan puntotxu bet, uste dut, Ostantzien beste dana, bueno, izi izan, abestiek esan duzuenin, ba, Eduk eta honek eta haike bezan abestiek horrek, gaur egun egin CD bat eta salduko zan, salduko zan. Fijo bai. Gernikeko apareja ematen daz obra dila eta aguantzen dila eta finalki. Kli, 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 niretzako izaten zen, Edu ikustian, tienda kanpainan entzun eta abestiek jo, hau, ostra, es un cantautor. Gero pase da, ja, urkin paseo ala eta ez ez doala, ba, ja, paseo egin da. Zabaltzen dugu txanti, dieta komentatzen. Baina, gogoratzen da, ze, baten taldea Maria Zube egon zanan monitore eta bi edo egun pase ziren taldeka eta egiten eta beste eta halako baten esaten dotzo mutil bategi, esaten dotzo. Ni zure taldekoa da, dice, tú de mi grupo eres, y hasta ahora ¿dónde has estado? Fregar y eso, tú eres un fugitivo. Bai, gero pase ziren denbora eta Gerniken, y dice, era el, Esto, ¿cómo se llama? La korrika esa que hacen en las escuelas. La milla. La milla. La milla. Eta halako batek, ba, hori fuji, korritzen, ez da. Eta halako batek, nire aurrien egon ziren mutil batzuk, eta ala fuji, ala fuji. Y le digo yo, ez nuen ezagutu ara mutilik. ¿De qué le llamáis a esa fuji? Ah, no sé, todo el mundo le llama fuji. O sea, que se extendía las cosas. Baina zuek ere berba egiten. Yo hoy he echado en falta el que Ignacio no trajera la guitarra. Yo también. La guitarra, Ignacio, no sé dónde estás. Ignacio, sé que nos ibas a tocar una de esas para cantarnos la Tellatu. Para cantarnos la Tellatu. Estuve a punto de llamarte, ¿eh? Bueno, nik gure esan azken niretzako eskute pertsona moduen marke dugu inoiz dela ziur nago. Azkenien zaletasunen handizeri eta bueno, beste pertsona batzuekin egoti eta ba, ni marke baina uzten. Neko zoz irudi pilo bat, buruen ez dizena ahaztuten. Ba, adibidez, nik puntera duten ginen ez da zehaitik txaik ataten baina jogurre, eta beste guztiok flipetzen genuen, la verdad. Hori etaten nuen, eta beste guztiok begi egiten ginen, ez? Horrelako gauzak baiatzu zehaztuten, ez? Eta, bueno, ba, azkenean, ba, lekuek, pasan urtean ibilitzen etxen Pirinioetako zeharkaldeze, eta pasen nintzen bai, Zurizatik, Ozatik, Belauatik, Orbaizetatik, baina, bueno, ba, azkenean negarrak betetazten, ze ez etutzen zen leku bakoitza, ez, horrenbeste urte pasaute gero. Da, bueno, ba, azkenean asko eskertzen dut, ba, bueno, hori zaletasunen mendizeri eta naturan egoteko, ba, bueno, ba, niri behintzat asko marke uzten, eta horrezkero, ba, ondaino jarraitzen dut, ba, zaletasun horregaz, eta, bueno, hori sentimentu, handiagoa zeroten. Mendixen konture, ba hori ze punto importante izan, kanpamentuen, mendixen joati eta joate ginen, egun biri behin joate ginen, eta serio, goizen goizetik atzea, hori izan, bai, hori gogorra izan, eta egiten genuen, arrastizu batzuk, quesitoak, eta lau gauzegaz, joate ginen, egiten genuen 6 ordu, 7 ordu, mendire joan da etorri, eta danok egiten genuen, batzuk bidien egiten zien, arbola baten atzean edo, ostatzien egiten genuen, joe, eta ezentu dugu pilo bat mendi, pilo bat, Euskal Herriko, Nafarroako mendizek eta, baina pilo bat, eta claro, ohitute hemen ba, basoan egiten edo gurasoak mendizen, beste gauza bat zan, beste kategoria batekoa, eta eneko dino munduan, ba, kontariko asko, ba, ostara be, nagusio ezin garenien joan gara, eta egiz esan, ba, ikutu egiten du, ez da, zoa zeinen ara, are mendiek eta are mendiek, ez dakitena zelan, esan pa, zeu ez, ez? Ez benetan, benetan, orain gogoratutzen dugu, baina, edo zer pasetako modu, edo zer pasetako modu, eta esan pa, zeu ez, ez, ba, ez dakit, jamoikoari eskerrak edo nori eskerrak, bai. Bai, esan behar dut, sasoi honetan, gurezuek, ez di izango moduko gurezu eskinen izen. Gu ginen beste ohiture batzukaz, kristianismoen, presinuaz, bestien presinuaz, dana zan pekatu, dana zan, ba, da, gero, pentsa gendun izan, urruniek dana joango diez, horra, mendiztara eta karpan barruen, zakun barruen, hirurogei neska mutil, sasoitxe, enegi izetxen gaz. Enegi izetxen gaz, erreza gendun. Graziak eduki duna konfiantza handixe, bai Marilyn, bai Txabin, esaten du, ondo jabon ba ongo diez. Da gero momentura pentsatu duk egiten duzen, da, bueno, bai halan da guzti behin esango dute, pauso bastante gogorra izen zan, da ondo urten ba. Konfiantza eduki gendun, da ondo urten ba, eskerrak. Baina, zuk bakarrik gaur egun ere bai, Zer egun 14, 12 urte, oin gaztea 12 urte, eta duzela autobus baten, da, bueno, datorren, 10 egun edo egongo zari, mutin, neskan, neskan, nastata, han barrun, ez da izan gero. Han beste ituni ingo zen giza, eh? Da eskerrak ez pasa ezertxo bere danak ultima momentuan, hemen gauz ondo, ospatuten, eh? Sergio, be horretarako Mariari gauza guzti sartzen ginen, esaten ba, la famosa frase. Bueno, ya sabéis, chicos, y chicas, ni uno más, ni uno menos. Ja, nik uste dut hitz klabea zala, esan dugun, ez da, konfiantza. Ni oin, geure lanbide, bueno, ba, irakasle moduan, mugitzen naz, irakaskuntzan, eta ni bai markango nuke hori, gurasoek edukitzen hemen konfiantza, ez da, ze, oin, ba, egiten dugu irakasle moduen bilerak, ez dakit zenbat ez, azalpena gurasoeri, hau lortu, eta ez dakit zer, hola nik egingo dugu, argazki, ze PowerPoint, ez dakit zer. Da guk ipintzen genuen ordue, ba, barikue, 7etan, bueno, aurten, kanpamentua izango da, hain lekutan. Hain egunetan, goizeko 9etan, ba, autobus geltoki zen. Ya está. Papel baten igual ipintzen genuen, ba hori, gomendioak, ez da, ba, motxilan, ba, kamiseta, ez dakit zer, hori, baina besterik ezer ere ez, besterik ezer ere ez. Ez zegoen. Eta esan duen nine, Guillermok, ez da, ze formazioa, ni gogoratzen naz kanpamento baten, urten ginen, txikixen kanpamentoa zan, da, bueno, halako baten, ba, galduen ginen. Ez da, ba, ni, ez dakit, 8, 10 ume, agaz, bueno. Eta hasi ginen basoa bajatzen, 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 da ni kontzientea nintzen, ez nekizela nondik, ni dauzen, ez nola nola zen. Eta, bueno, bajatu, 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 eta ez zen amaitzen, basoa ez zen amaitzen inoiz. Eta halako baten ja, bueno, esan atzien nuen, ala, jesarri zaiteze, eta oin negarrengo dut, eh? Eta, bueno, naban negar piloa, eta gogoratzen dut ondinoko are umiek zelan babestu ninduten, ez da? Tranquilo, tranquilo. Bueno, naban ziketu nintzen, da halako bat izan, bueno, hala, goazen, jarraitu. eta halako baten, bueno, amaitu zen, da zegoen holako, ba, horma zati bat, eta ja, ba, errepidea, ez da? Da, bueno, zelan ela bata bestiro batu eta bajatu ginen, da nun agertzen dan bidien Marieli, kotxegaz. Eta, pero ¿dónde estáis? Nosotros nos hemos perdido. ¿Cómo perdido? Si todos los demás no han llegado. Orduko arro geu lehenengo acampamento. Eta, bueno, ba, hor, orduan izan zan be bai, gure edu haitxik izan zan antza hor eztabaidatzu bat, eta, ba, antza hara mendi barik beste mendi batera heldu ziren, baina, bueno, gu ongi geratu ginen. Edu esan, no estamos perdidos. Sabemos dónde estamos y sabemos a dónde queremos ir. Somos totalmente distintos. Bai, hori formazioan esan duzune, horixe, horretako, guías, eta guías turísticos, guías espirituales, eta guías de todo, baina formación gero. Baina egia balio izan da bena, eh? Ni hori konturatu nez, urtiegaz, zenbat, osea, zenbat eta denbora gehiago gehiago formetan ginen, eta gero ikasten genuen hainbeste gauze euregaz egoten, ez? Baina, bueno, beste kontu bat gure izan dut esan nik. Esan duzun Marielik, ni uno más, ni uno menos, ez da? Zenbateko, osea, gaztetxeek zenbateko gogoa dauken kanpamentutara joateko da eskutera joateko, ez mendire joateko, ez, ez superbibentziak egiteko, ez kaltzetako, ez lirrak egiteko. Momentu esan handiz izan, ligoteoa, bera. Eta hori inon ez da agertzen dira txitxe. Eta faltan kontatzen dut hemen, Ramon, etorriko zara eta Ramon Brañas, eta da faltan kontatzen dut, ze arekin pasako dut orain, mikrofonoa, esan, Ramon, kontatzen kontu. Hau, neska, ekarri genuen zenean, nondik ekarri genuen zen, Mundakatik ekarri genuen zen batzuk, eta beste batzuk, latzin artistas invitadas etortzen ziren, bueno, hori sentsazioa izaten zan, beti gero, etortzen ziren batzuk el primo de no sé quién, el amigo de no sé cuántas, eta, bueno, hor motivazio handia, Gaztien baldin eta, zela, ia baten batek konteu, ia, nork ligatu egiten dauen kanpamentuetan. Eh? Yo puedo contar uno. Bueno. acuerdo yo de chiquito, Oribe, nosotros compartíamos. Yo me acuerdo que Guillermo, yo, y esto, pues Perkins y esto, pues sí compartíamos, porque no teníamos un puto duro. Entonces, ¿qué hacíamos? Íbamos, los viernes íbamos donde el cura, cuando saliese de la misa, digo, tú que tienes dinero, invítanos a potes. Nosotros pedíamos calimos, y el puñetero pote pagaba siempre los potes y compartíamos su sueldo, porque no teníamos un duro. Y cuando estábamos medio quirincolos, ya le digo, echa, vete a casa que vamos a ligar. Eso es verdad, compartíamos su sueldo, eso sí es cierto. Es verdad que hay leyendas negras de que si nos perdíamos, no, eso no digo que no. No me niego esto. También es verdad que intentábamos ligar, eso sí es cierto. Nosotros sí, pero bueno, nosotros nos tocó una época que las chicas nuestras eran alérgicas al polvo, entonces no teníamos... Andábamos a lo nuestro. También quisiera comentar una cosa respecto a lo que nosotros no éramos tan profundos como esta. Monitori eta berbetan egon gara, ba, bueno, ba, daskaren agertzen mendixen. Ba, urte batean ikasko zen profesionalak mendire joateko, Cáceres eta Jorge. Guk honen ikusten dugu zen. Esan genuen, joder, honekin da superviventzia etxen joan ginen. Orbaizetatik Oriko mendipuntera. Esan genuen, bueno, honekin salbete bat. Ezen jakin nondik nora ibili ginen. Eta ezin genuen sinistu hori, da, goratzen Xabi, da, alkarri ja berbetan, esaten genuen, ezin zen, honek ez dakit, norantza goazen, galdute gauz, eta azkenien geu heldu ginen, geuk eraman genduzen monitorrak. Bai. Bai. Bost, osea, 4 segundos baino luzeago egin danien amaituko dugu. Bai. Ba, nik bai gogoratuten dut bai, eta jaten gustetan ez ebez, esaten zan, bat amatuten eta zan goizeko lauretan, esaten, ez dakit nun AMT-n edo ez dakit, ja, orduan esan egongo hori, baina Goizola datozela, da urten egikinela tendea kanpainatik, fuji horiek gelditu zan. Eta danak kontenta ginen, da gero etorte zien Manu eta beste bi, ez dut esango, ez, baina, etorte zien, era broma. Era mierda. Hola. Bueno, da gero Mordabizio da ez dut komenteu. Baina zan, espektakularra zan Mordabizio. Gaur egun ikusiko bagenuen bideoan, osea, el zorro, ostras, el zorro, nire lehen urte manili, el zorro ixe zan, jo, nitzako eupelako xoka ixe zan, ze, el zorro, ez dut esango no ixe zan, zorro, orduan urtien, ba, joan bat, ixe zan, Belaten, ba, han, troka baten han, sartu egon ginen, eta dakit nok ikusi ba, nahiko aproposa, bai, egon egon ginen. Da, el zorro dauela, eta bat emat, eta igerro izan zen, zan el zorro. Da, el zorro, ba, egin zan, ba, geusek, trastadak. Halako baten, da, na, tinda kanpaina guztiek, boligrafo bategaz, Z. Bueno, han organizia izan, kriston organizia izan. Ze, claro, han esan genduten, hau boligrafoa. Da, bueno, ez dut esango nola esan, baina esan gehiago etorri. Bueno, hainbeste gauza esan dira hemen. Bat eta bat ez da prestatuko honetan aipatzeko eta idatzeko. Nik uste dut gauza ona ezingo litezkeela, egitie, hemen badao jente badakizena idazten. Ze, hau astutie, litxik izango ona. Nondik numerako, librutxu bat edo zeu zertxu. Nik hor etxitu da hori desafio. Gero bada, nire partien kolaboragoa, eh? Abestixek sartzeko diozu? Baina jubilazioarako asko falta dugu eta jubilatzen garen igual, baina oraindik falta dugu. Bueno, beste konturik kontatzeko, inork ez dugu behar. Ez da bere zerbait, nik bai badekot ikusitxu eta amaitu egiteko bada, bai esateko, ba, gaur egun entzuten di duze asko, ez da, ba, bezetan di lau biekaz, eta ez da izan duze gogorrak entzuten di, ez da. Eta nik bai esango neko nabe, guk, neuk egotez ez ezin eta pentsatzen dut orokorra dala, beti trate duzkuela kariño handiegaz, eta respeto handiegaz. Eta adibidez, ba, joate ginen nola kanpantxure, akordatzen baten, zer batek, monitore batek, ba, egon zan pila, hori, ba, bakizu, egiten genuen egun guztiean, da gero literatara joate ginen. Da egon zan, buah, bueno, betiko lio, ba, saltoka, ez da izer gabazike, da etorte zien monitorak, da, callaros, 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 da segidu ite lioa. Da halako baten, etor zan monitore bat, ez dut esango izena, ez dut esango izena, eta esaban, me cago en la hostia, callaros con la puta vez. Podríamos estar con nuestros amigos poteando y estamos con vosotros. Eta, a ber, gelditxu itxi zatzuz geusek, ez da, ze, egiz esan. Podríais estar poteando y estáis con nosotros. Eta hori politia da. Bueno, hau esan gaurko helburua apur bat, ezta? Ba, bueno, ba, errelatoa kontetie, ba, bueno, liburuena edo kontakizunena edo berrelakona hor dago, bai? Eta hor grabatu leikez, bueno, anekdota gehiago, kantzinoak, bideoak benie guarda bizioneko hori bai da, are basurakin da, joder, ze niko darra egiten genuzkan. Eta hori, hori, bueno, ba, eskerrik asko dan hori, eta bueno, ba, badeko aukerio bai egoteko gehiago eta komentetako, ze seguru, gaina gauza kontegu horan ikusten dut, gauza gehiago akordatzen dira eta etortzen dira. Ipiniko dabe orain, eske, pilo bat irudi edo diapositiba daude. Eta egon ginen pentsatzen, ba, bueno, digital, eta hori, baina, ez genuen eduki. Y todo lo que, el dinerito que quedaba, pues lo que hemos hecho es eso. Y van a poner aquí algunas diapositivas de algo que estaba ya de antes montado, pero nos da pena no poder poner todos donde aparecen, porque hay cientos y cientos de diapositivas de todos los años, y sería bueno digitalizar, pero guardaremos al tener dinero. Bueno, yo quería agradeceros muchísimo vuestro mensaje, vuestras historias, lo que habéis contado aquí, todos vuestros recuerdos, ¿no? Es precisamente lo que nosotros queríamos reflejar, ¿no? De esa memoria cercana de la que hablaba antes, y creo que desde luego el grupo del Escut ha dejado marca, pero muchísima, ¿no? Yo lo que os decía, que desde que estoy aquí lo he conocido de cerca, vamos, de cerca de lo que contabais, ¿no? Entonces, bueno, pues eso es lo que queríamos traer, ¿no? No la memoria esa lejana de la Fundación de Gernika, sino las historias mucho más cercanas y más emotivas, ¿no? Y desde luego, a mí también la propuesta que hacéis me parece muy interesante. A mí me da mucha pena que con toda la experiencia que ha habido aquí, con tanta gente, que no sé cuánta gente ha pasado por Escut, muchísima, ¿no? Que no esté recogido en un libro, en un CD, las fotos que pueda haber, las experiencias, de alguna manera, ¿no? Que quedará reflejado. Yo también lanzo esa propuesta, os lanzo. Vale, eskerrik asko, eh? Bueno, oso zaila. Gelditzeko memorirako, eneko proposatu du argazki bat itxi dano. Holan, badekogu, bai? Eta gero segituko dugu, venga. Ah, eta idazteko han dago, dena denak zeu zer.